Paso horri da, askoan ere. Ne beti oitxuri dauket. Bai, ipinitxe daukezu, honetik txikatu, Bai. Baina hau da, Ikutenu ez dela, beste paretzen. Eta gero, ja, pasau, eta horten segiu, eta gero, ja... Jaunak esan da, eta bestek izarreztak edo gabeztan, ni salmon, ni ez da, ja. Ez, liburutik, orduan San Paulo, ebertarra egindeko epizodatik, Honen bukatzeu? Ez, honek amendik letukoik, eta ik. Vale, biaren ferrea, biaren ferrea, vale, oso. Bai.
Arratsaldeon eta ongi etorri. Ostira santu arratsalde honetan, isilean eta otoitzean bilduta gaude. Jesus gure jaunaren ekaldia eta heriotza gogoratuz. Salbamen tresna bihurtu digu gurutzea, baitasunaren ondorena delako. Gaur, era berezian, Jesusen gurutzeak gurtuko dugu. Hori baita, Jainkoaren errukiaren seinalerik handiena. Gaurko ospakizunak 3 zati izango ditu. Aurrena, hitzaren liturgia. Bigarrena, gurutze santua gurtzea. Eta 3. jaunartzea. Elizkizuna isiltasunean hasiko dugu, otoiz giroan. Jesusen heriotza oroitzea hunkigarria gertatzen zaigu. Jainkoak gizon emakumeengatik egin duenari ez baitugu giza esplikaziorik aurkitzen. Une honetan isiltzea dagokigu. Eta jainkoaren maitasunezko ekintzei miresmenez begira egotea. Az dezagun gure ospakizuna belauriko jarriz eta isilean otoitz eginez. Badakigu, jauna, neurririk gabe maite gaituzula. Zure semea gizon emakume guztien salbamenerako eman bai zenuen. Erakus ezaiguzu gaur zure maitasuna. Zurekiko leial izateagatik, gurutzeko heriotzera dijoan Kristori jarraitu nahi diogu. Ura eutsi zenuen bezala. Bizitzako zailtasun eta nekeetan, gu ere eutsi gaitzazu. Eta Pasko misterionen bidez, santu eta kristauago egin gaitzazu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Ara, nere zerbitzaria aurrera aterako da, handia egingo da eta goratua izan.
Asko hartaz ikaraturik gelditu baziren, hartaraino bai zegoen giza itxura galdu eta gizona zenik ere ez bai zuen iduri. Gero, harriturik geldituko dira herri asko, eta erregeak haren aurrean hitzik gabe geldituko dira, egindaino esan ez zena ikustean eta entzun ez zena begiratzean. Nork sinistu du guk esandakoa? Nori agertu zaio jaunaren besoa? Kimua bezala ari zen haren aurrean, zuztarra lur lehorrean bezala, ederrik eta gizantzik gabe ikusi genuen eta itxura atseginik gabe, barregarri eta gizonetan azkeneko, oinaze gizon egina nekeen berri dakiena. Ez ikusi egiten zaienetakoa, gaitzetxia eta baztertua. Gure nekeak hartu zituen harek eta gure minak eraman. Lepradun bezala geneukan jangoikoa joa eta lotxarazia. Gure pekatuengatik aldenik alde zulatua, gure gaiztakeriengatik txikitua. Haren gainera erori zen, guri pakea ematen digun zigorra, haren zauriek sendatu gaituzte. Ardi galduak ginen, bakoitza berbidetik, eta jaunak haren gainean ezarri zituen gu guztion txarkeriak. Gaizki zerabilkiten, baina bera makurtu egin zen eta ez zuen ahorik ireki. Arategira daramaten arkumea bezala, hile moztaileen aurrean ardia bezala, isilik egon zen, ahorik ireki gabe. Zuzengabeko auzitan galdu zuten. Nork hartu zuen aintzakontzat haren etorkizuna. Bizidunen lurretik kendu egin zuten, nere herriaren pekatuengatik hil zuten. Gaizkilen artean lur eman zioten eta pekatariekin haren hilobia. Naiz eta berak bidegabekeriarik ez egin eta haren ahotik gezurrik ez jaialki. Jaunak nekeetan lehertu nahi izan zuen. Bere bizia ordain ematen badu, izango du ondorengo ugari. Luzatuko zaizkio egunak. Beteko da jaunaren nahia haren bitartez. Bere oinazeen sari ikusiko du argia eta haseko da. Jasan duenaren bidez, nere zerbitzariak zuzentasuna emango dio askori, haien utsegiteak bere gain hartuz. Horregatik, jendetzat emango dizkiot nik bere parte. Gizataldeak izango ditu harrapaki. Heriotzara eman bai zuen bere burua eta pekataritzat hartu bai zuten. Bere gain hartu zituen askoren utsegiteak eta bitarteko izan zen pekatarientzak. Jaunak esana.
Jesus jainkoaren semea, dugu zeruetan sartu zen apaiz nagusi handia. Eutsi dezaiogun beraz, sinismen aitormenari. Gure apaiz nagusia ez baita gure hausleriaz erruki ez daitekeen norbait. Baizik, gure antzera gauza guztietan aztertua, baina pekatutik garbi. Goazen, beraz, uste osoz graziaren aulkira. Errukia iritzi eta behar orduko laguntza emango digun mesedea aurkitu dezagun. Kristok haragizko bere bizitzaldian heriotzatik gorde dezakenairi. Deadar handiz eta negarrez, otoitzak eta eskariak egin zizkion. Eta bere begiruneagatik entzun egin zitzaion. Eta semea izanik ere, bere neke artean ikasi zuen esaneko izaten. Eta bere betera, iritzirik, haren esaneko dinerantzat betiko salbamen iturri egin zen. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Zutik prestatzen gera Evangelio Santo entzuteko, abestuaz Jesukristo guri mintza. Jesukristo guri mintza, argi gure bihotza. Jesucristo guri mintza, argi. Jesukristo gure jaunaren ekaldia San Juanen liburutik. Bazenan baratze bat, zuen leku hura. Maiz joaten baitzen ara Jesus bere ikasleekin. Judas orduan apaiz nagusien eta farisearren morroi talde bat eta zaintzaile batzuk harturik, han sartu zen argiontzi, zuzi eta armekin. Jesus bidera aterata honela esan zien. Noren bila zatozte. Eta haiek, Nazareteko Jesusen bila. eta Jesusek haiei. Ni naiz. Han zetorren haiekin batean Judas saltzailea ere. Ni naiz esan zienean, atzeraka lurrera erori ziren. Jesusek galdetu zien berriz ere, Noren bila zatozte. eta haiek, Nazareteko Jesusen bila. Jesusek erantzun zien, Esan dizuet ni naizela. Nere bila bazatozte. Utzi esaiezue hauei joaten. horrela bete zen berak esandakoa. Zuk nire ardurapean utzi zenizkidatenetatik. Orduan Simon Pedrok zenamakien ezpata atera eta apaiz nagusiaren morroia jo zuen. Eta eskuineko belarria moztu zion. Morroi honek Malko zuen izena. Jesusek orduan honela esan zion Pedrori. Sar ezazu ezpata bere zorroan. Ez aldut bada edan behar. Aitak eman didan kaliz. Anaz hori Kaifasen aitagiarreba baitzen, eta Kaifaz bera urte hartako hobe da gizon bakar. Beste ikasle hori apaiz nagusiaren ekin batean
apaiz nagusiaren jauregian sartu zen. Pedro berriz atarian gelditu zen. Atera zan beste ikasle hori, apaiz nagusiaren ezaguna alegia. Neskame ate zainari hitz egin zion, eta Pedro barrura sarrarazi zuen. Neskame ate zainak orduan esan zion Pedrori. Zu ere, ez ote zera gero gizon horren ikasle? Eta Pedrok, Ni ez. morroiak eta zerbitzariak sua piztu eta berotzen zeuden, hotz baitzen. Pedro ere antxe zegoen bestekin batean zutik berotzen. Apaiz nagusiak bere ikasleen eta bere erakutsien galdera egin zion Jesusi. Eta Jesusek erantzun. Nik mundu guztiaren aurrean hitz egin dut. Sinagogan eta jauretxean. Judutar guztiak biltzen diren lekuan, erakutsi dut nik beti. Eta ezkututa ez dut ezer esan. Zergatik galdetzen didazuneri. Galde esaiezu nire entzulei, zer esan diedan. Berek dakite nik esandakoa. Hori esan bezain laster, antzegoen morroi batek masaileko bat eman zion esanez. Horrela erantzuten aldiozu apaiz nagusiari? Eta Jesusek, Gaizki hitz egin badut, esaidazu zertan. Baina ongi hitz egin badut, zergatik jotzen nauzu. orduan Anasek Kaifas apaiz nagusiaren gana bidali zuen lotuta. Antzegoen zutik Simon Pedro berotzen eta esan zioten. Zu ere, ez alzera horren ikasleetakoa? Pedrok ukatu egin zuen esanez. Ez, ni ez. Apaiz nagusiaren zerbitzari batek, Pedrok belarria moztu zionaren ahaide batek esan zion. Ez ote zaitut bada, neronek ikusi berarekin baratzean? Pedrok berriz ere ukatu egin zuen, eta berehala jo zuen oilarrak. Kaifasen etxetik auzitegira eraman zuten Jesus. Eguna argitzen hasia zuen, eta haiek ez ziren auzitegian sartu, bere buruak ez kutsatzeagatik. Paskua afaria egin ahal izan zezaten. Atera zen Pilato haiek zeuden lekuraino eta esan zien. Zer salakuntza dakartzue gizon honentzat? Eta haiek, Gaizkile ez balitz, ez genizuke ekarriko. eta Pilatok, Eramazue zeurokin, eta epaitu zeuron legez. judutarrek orduan. Guk ez dugu inor hiltzeko eskubiderik. Horrela bete zen Jesusek aldez aurretik esandakoa. Nolako heriotzaz hilko zen alegia. Sartu zen berriz Pilato auzitegira, deitu zion Jesusi eta esan zion. Zu judutarren errege alzera? Judutarra ote naiz badani? Zure herritarrek eta apaiz nagusiek ekarri zaituzten igana. Zer egin duzu? Jesusek orduan. Nere erregetza ez da mundu hontakoa. Mundu hontako balitz nere erregetza. Nere zaintzaileek gogor egingo lukete. Ni judutarren esku geldi ez nedin. Nere erregetza ordea ez da hemengoa. Pilatok, Erregezera beraz? Jesusek erantzun zion. Zer horrek diozu errege naiz. Hortarako jaioa naiz. Ta hortarako etorria mundura. Egiari aitormen egiteko. Egiarena denak entzuten du nere hitza. Pilatok orduan. Zer da egia? Hori esan da, berriz ere judutarrengana atera. Nik ez diot errurik aurkitzen gizon honi. Baina ohitura da zuen artean Paskoan gaizkile bat askatzea. Nahi alduzue judutarren erregea askatzea? Haiek berriz deiadarka,
Ez hori, Barrabas baizik. Barrabas hau lapurra zen. Pilatok orduan Jesus hartu eta zigorkatzeko agindu zuen. Eta gudariek arantzazko koroia egin eta buruan ezarri zioten. Eta sorbalda gainean purpurazko soingainekoa jantzi eta erdian harturik honela esaten zioten. Agur, judutarren errege. Eta masailekoka zerabilkiten. Atera zen Pilato berriz eta honela esan zien judutarrei. Hemen dakartzuet berriz ere gizon hau. Jakin dezazuen, ez diodala errurik aurkitzen. Atera zen bada Jesus buruan arantzazko koroia eta sorbaldan purpurazko soingainekoa zuela, eta Pilatok esan zien. Hemen duzue gizona. Apaiz nagusiak eta gudu mutilak ura ikustean deiadarka hasi ziren. Josi hori, josi gurutzean. Pilatok ordea, Arrezazue eta josi zeuro gurutzean. Nik ez diot errurik aurkitzen. judutarrek orduan. Guk badugu legea. Eta gure legez heriotza merezi du. Jangoikoaren seme egin bai du bere burua. Pilato hitz horiek entzutean gehiago beldurtu zen. Eta berriz ere auzitegira sarturik honela mintzatu zitzaion Jesusi. Nungoa zerazu? Baina Jesusek ez zion erantzun. Pilatok orduan, Ez aldidazu ezer erantzun nahi? Ez aldakizu badudala nik eskubide zu askatzeko eta eskubide zu gurutzean josteko? Jesusek orduan. Ez zenuke nire gain horrelako eskubiderik izango, goitik emanez balitzaizu. Horregatik ni zure esku utzi nauenak, erru haundiagoa du. Handik aurrera, Jesus askatu nahian zebilen Pilato. Baina judutarrak deiadarka hasi zitzaizkion. Hau askatzen baduzu, ezera Zesarren adizkide. Bere burua errege egiten duena, Zesarren aurka dago. Pilatok hitz horiek entzutean atera zuen Jesus berriz ere, eta auzia aulkian eseri erazi zuen. Harri solairu deitzen zioten lekuan. Eberkeraz berriz Gabata. Paskoaren prestaera eguna zen, eguerdi inguru, eta Pilatok honela esan zien judutarrei. Horra zuen erregea. Haiek deiadarka erantzun zioten, Ken hori, ken, josi gurutzean. eta Pilatok, Zuen erregea gurutzean josi behar aldut? apaiz nagusiek orduan. Guk ez dugu Zesar beste erregerik. Orduan haien esku utzi zuen Jesus gurutzean josi zezaten. Hartu zuten Jesus eta ura gurutzea sorbaldan zeramala, buru ezurtegi eberkeraz berriz Golgota izeneko lekura atera zen. Han josi zuten gurutzean, eta harekin batean beste bi, bata alde batetik eta bestea bestetik, eta erdian Jesus. Gurutze buruan idazkun bat ipintzeko agindu zuen Pilatok. Honela zioen idazkiak. Jesus Nazaretarra, judutarren erregea. Judutar askok irakurri zuen idazkuna, hiritik hurbil baitzegoen Jesus gurutzean jositako lekua, eta idazkuna 3 hizkuntzatan idatzia baitzuten, eberkeraz, latinez eta grekoz. Judutarren apaiz nagusiek orduan honela esan zioten Pilatori. Ez ipini judutarren erregea. Baizik honek esan du, judutarren erregea naiz. Baina Pilatok, Idatzi dut eta idatziri dago. gudariek Jesus gurutzean josi zutenean, haren jantziak hartu eta 4 zati egin zituzten. Gudari bakoitzarentzat zati bana. Soinekoa berriz utzi egin zuten. Joskurari gabea zen soinekoa, goiti behera erabat eioa.
eta elkarri esan zioten, Ez dezagun zatitu, baizik txotx egin dezagun zeini ateratzen zaion. horrela bete zen liburu santuak dioena. Nere jantziak beraien artean banatu zituzten, eta nere soinekoa txotx egin zuten. Hori egin zuten gudariek. Jesusen gurutzearen oinean zeuden bere ama, amaren aizpa, Kleofa zen Maria, eta Maria Magdalena. Jesusek bere ama ikustean eta han bertan berak hain maite zuen ikaslea, honela esan zion amari. Andrea, horra hor zure semea, Eta gero ikasleari, horra hor zure ama. eta orduzkero ikasleak bere etxean eduki zuen Maria. Gero Jesusek dena bete zela ezaguturik, liburu santua bete zedin honela esan zuen. Egarri naiz. Bazenean ospinez betetako pitxar bat, eta ospinetan bustitako belaki bat kainabera motorrean loturik Espainetara eman zioten. Ospina hartu ondoren honela esan zuen Jesusek, Bete da dena. eta burua makurturik azken arnasa eman zuen. Judutarrek orduan prestaera eguna zelako gorputzak larun batez gurutzean geldi ez zitezen, larun batura eguna handia baitzen, berna ezurrak hautsi eta gorputzak handik kentzeko eskatu zioten Pilatori. Etorri ziren gudariak eta Jesusekin batean gurutzean jositako lehenengoari eta besteari berna ezurrak hautsi zizkieten. Jesusen gana iritsi zirenean ordea, hila zegoela ikusirik, ez zioten berna ezurrik hautsi. Baizik eta gudari batek lantzaz saietza zulatu zion, eta berehala odola eta ura atera ziren. Ikusi zuenak berak aitortzen du hori, eta egiazkoa da haren aitormena. Berak badaki egia dioela, zuek ere sinetz dezazuen. Guzti hori liburu santuak dioena bete zedin gertatu zen. Ez diote zurrik hautsiko. Beste leku batean hau dio, ikusiko dute zulatu zutena. Gero Arimatiako Josek, bera ere Jesusen ikaslea baitzen, naiz ezkutuka judutarren beldurrez, Jesusen gorputza eramaten usteko eskatu zion Pilatori. Pilatok eman zion baimena. Hark orduan joan eta eraman egin zuen Jesusen gorputza. Etorri zen Nikodemo ere, lehenengo aldiz Jesus ikustera gauez joan zena. Mirraz eta aloezko nahaste batekin 100 libra zekarrela. Hartu zuten beraz Jesusen gorputza eta usai gozoz gantzuturik dena oihaletan lotu zuten. Judutarren ehortzi ohitura den bezala. Jesus gurutzean jositako lekuan bazan baratze bat, eta baratzean ordura arte inor ehortzi gabeko hilobi berri bat. Eta judutarrentzat prestaera eguna zelako eta hilobia hurbil zegoelako, han bertan ipini zuten Jesus. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. Eta pandemia ondorengo ostiral santua dugu gaurkoa.
eta gerra garaiko ostiral santua dugu gaurkoa. Pandemia garaian heriotzari, gure aurreriari, beldurra diogula erakutsi dugu. Orain berriz gerra garaian ikusten ari gera heriotza ze merkea den hainbatentzat. Ez dezagun ahaztu Jesus hil zela gizakiok errugabea ere hiltzeko gai garelako. Kain eta Abelen historia behin eta berriz errepikatzen degulako. Dezagun ahaztu kulturalki, gure kulturgiroan, Jainkoa hil egin degula, hau da, alboratu, ahaztu, ezkutatu, gure gizarte bizitzatik. Baina ez dezagun ahaztu, aldi berean, dirua, merkadua, salerosketa, konsumoa, divertimendua, Jainko berri bihurtu ditugula. Hau da, azken batean, hedonismoa edo, atxiginkeria, eta paganismo zaharrean, eroriak gaudela, irudi berriak, Jainkoaren irudi berriak direla. Hau dela, askoren atzean dagoen Jainko nagusia. Hori da, dirua eta guk sinisten deguna, gurutzean hil, maitasunez hil, barkatzen hil zen Jainkoaren gan sinisten degula. Ez du esan nahi, guk fede hori aitortzen dugunok, ez ditugula beste guztiek dituzten arrisku eta tentaldi berberak. Gu ere mundu hontan bizigea, gizarte hontan bizigea. Baina gaur aitortzen dugu hori, gu sinisten dugun Jainkoa ez da edozein da gurutzean hil, maitasunez hil eta barkatzen hil zen Jainkoa. Beraz, sinisgarri egiten zaigun Jainkoa. Horregatik gaur egiten dugu otoitz berezia, eta zenbat aldiz, azken aldi hontan, bai pandemian, bai gerra aurrean, zenbat aldiz ateratzen den gure bihotzetik posiblean da. Ez da sinistekoa. Ez ote da geldituko gerra hori. Ateratzen zaigu bihotzetik. Bihotzetik ateratzen zaigun otoitz hori egin dezagun orain. Zenideok, egin dezagun otoitz, munduan zehar zabalduri dagoen Elizaren alde, bere ordezkari direnen alde, baztertzen eta gaitzesten dutenen alde. Jainko gure aita, zure Elizak zuzentasunaren eta behartsuenganako benetako aukeraren testigutza eman dezala, izan dadila gure munduan pakegile. Erreinuaren benetako baloreak zaintzen dituen neurrian bakarrik, izango dela salbamenaren sakramentu uler dezagula. Bene-benetan, gure maisua jarraituz zerbitzuaren aukera egin dezagula,
jabeturik laguntzen ez duen eliza, ez dela ezertarako laguntza. Elkarrekin bidea eginez, elkarte sena izan dezagula. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. Zenideok, egin dezagun otoitz, elizkide guztien alde, erasotua diren fededun guztien alde, aita zaindu eta bataio hartzeko prestatzen ari diren katekumenoak barne direralik. Jainko gure aita, lagunitzazu zure espirituaren bitartez, eliz martirizatuak. Lagun aita zaintua, gotzaiak, paisak, erligiosoak. Fededun guztiak, horrela zure fede, itxaropen eta maitasunaren lekuko izan daitezen. Espirituak Vatikano bigarrenaren bidez eliztar guztiak eraberri ditzala. Bataio hartu behar dutenak elkarte den elizan sar daitezela. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. Egin dezagun otoitz, kristau guztien batasunaren alde. Mundu eta Kristo bat diren bezala, gu ere bat garala. Jainko gure aita, elizaren batasuna eskatzen dizugu. Urteetan sakabanaturik gaude. Ortodoxoak, protestanteak, anglikanoak eta katolikoak batasunaren bidean jar gaitezela, jauna. Ikusi ezinek, eraman ezinak, ez gaitzatela aldendu eta denek batera bake egile izan gaitezela munduan. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. Egin dezagun otoitz, guk bezala jainko batean sinisten duten gure zenide judutar eta islamikoen alde. jainko gure aita. Judutar eta islamikoen alde egiten dizugu otoitz. Beraien otoitza eta sinismen aitormena guretzat erakutsi ederra dira. Emaiezu tolerantzia eta jakin dezatela beren tradizioarekiko maitasuna eta besteen tradizioekiko errespetua elkartzen. Asma dezatela elkarrekin bizi diren lurraldeetan bakebideak eraikitzen. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. Egin dezagun otoitz, jainkoagan sinisten ez dutenen alde, Kristo onartzen ez dutenen alde, anostiko eta indiferente guztien alde. jainko gure aita, zu bazerala sinisten ez dutenak, Jesukristoren jainkotasuna onartzen ez dutenak, giza bizitzaren azpian zure aztarnarik nabaritzen ez dutenak, gogoan ditugu zure aurrean. Beren maitasunean, solidaritzan eta zuzentasunean oinarriturik, zu maitasun ororen iturri zarela ezagutu dezatela, zure graziaz. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. Egin dezagun otoitz, lan egin eta bizi garen herriaren alde. Egin dezagun otoitz, munduko herri guztien alde. jainko gure aita, zuk bizileku bat, herri bat eraikitzeko eta elkartean bizitzeko beharra
eman dizkiguzu gizon emakumei. Gure munduan eta gizartean izan gaitezela pakegile, askatasunaren babesle eta zuzentasunaren sortzaile. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. Egin dezagun otoitz, gaixoen, behartzuen, baztertuen eta atzekabatu guztien alde. Jainko gure aita, gogoan izan, trafikanteak aberesten dituen, drogak desegin dituen gazteak. Gogoan izan, herri aberatsen solidaritza ezagatik gozez, akatzen ari diren herri behartsuak. Gogoan izan espetxean daudenak. Gogoan izan hainbat bazterretan desagerturik daudenak. Eta guk, batzutan itxaropen zu, eta bestetan, etsipenak jota gaudenok, zugan aurki dezagula pakea, barkamena eta poza. Eta ez gaitezela inoiz nekatu on egiten. Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez. Amen. Gaurko elizkizunaren bigarren zatira iritsi gara. Gurutze santuaren goralpen eta gurtzea. Nekaldiko evangelioan entzun dugu, zulatu zutenari begira egongo dira. Horixe bera egingo dugu orain. Gurutzeari fedez eta esker honez begiratuz. Elkarrekin gurtu dezagun, bere odola isuri salbatu gituen Kristo gure eroslea. Gurutzea gurtzea gure esker honaren adiezgarri izan dadila. Zutitu gaitezen denok. Ona hemen gurutzea bea, munduaren osasuna, zintzilik eduki zuena. Zatozte gurtu dezagun. Ona hemen gurutzea bea, munduaren osasuna, zintzilik eduki zuena. Zatozte gurtu dezagun.
Ona hemen gurutzea bea, munduaren osasuna, zintzilik edukizuena. Santozen gurtu dezagun. Orain, ohitura zen banaka-banaka gurutzeari muin ematekoa. Ez dugu hori egingo, ezin dalako gaurko egoera. Baina bai nahi dezutenak, ez derrigorrez danak, hurbildu eta gurutzearen aurrean buru emakurtu, besterik gabe. Hola, personalki hurbilduko bera eta egingo dugu keinu hau, eta bakoitza bere tokira. Gurutzeari muin eman gabe, baina gurutzea gurtuz. Horrela egingo dugu, bitartean koruak kantatuko du. Zuzera gure poza, gurutz salbatzailea. Jaunartuz, bukatuko dugu gaurko elizkizuna. Gurutzean hil zena bizi da. Horregaitik, atzo, jaunaren afarian zagaratutako ogia, Kristo gurutzean eman duen gorputza hartuko dugu orain. Horrela,
berarekin elkartuko gara. Berarengatik datotorkigun bizi berria hartzeko. Hitz batean, Kristoren Paskoan parte hartzeko. Salbatzaileak aginduta, bere erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur, egun ontako gia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordu nahi, barkatzen diegu ezkero, ez gaitzatzu utzi, tentaldian erortzen, baina atera gai, zatzu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik. Emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure lizaren sinismenari eta ez gure hutsegit eta pekatuei. Eta zure gogoa den bezala. Eman munduari pakea. Eta lizari batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Ona hemen jangoikoaren bildotsa. Ona munduko pekatuak kentzen duana. Zoriontsuak. Honen maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nere etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko naiz. Gora. Sinisten dut jauna, sinisten dut bihotz barrenean.
bale. Sinisten du, ordeni zaitu, tortean ere, hauxe zango dizu, iristen Hango sagrariora. jauna, sinisten. Egin dezagun otoitz. Jainko aita errukitsua. Zure seme Jesu Kristoren heriotzaz eta piztueraz berritu gaituzu. Zaindu ezazu gugan zure errukiaren lana. Misterio honetan parte harturik, beti zure zerbitzari izan gaitezen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. Oharra, biharko eguna, larunbat santua, isiltasun eta otoitz giroan igarotzeko eguna dugu kristauok. Naiz eta Jesus hil eta hilobiratu izan, bizi da. Horixe dugu, pozez eta itxaropenez betetzen gaituen egia. Larunbat gau santuan, beratzietan bilduko gara parrokian Kristoren piztuera ospatzeko. Gure bataioko aginduak berritzeko eta fede aitormen berri eta berezia egiteko. Fedearen urte hontan. Igandean hemen izango dugu meza nagusia. eta jarraian prozesioa egingo dugu. Esan beharra dago, pandemia ondorenean ere gauzak erresagoak ez zirela, zailagoak, baina lortu degula, pauso guztiek ez baldin badira ere, ia gehienak ateratzea. Beraz, jarraian ospatuko den prozesioan parte hartzeko gonbidatzen zaituztegu, eta baita ere, gero iluntzean, iluntzako prozesioan, kandelekin etortzea, gaueko hilobiratze prozesiora alde zutenak. Gero, antolaketan laguntzen, eta batez ere berriei, eta lehengoeri, eta betikoei, eta, eskerrak emanez, eta eskertu behartzaile benetan bihotzez, bere alegina. Eta, prozesioak bere gaztuk ere baditu. Errosarioko kapilatxoan, ez dakit itxulapikoa jarrita dagon, edo ez, baina, jarrita baldin badago behintzet lagundu nahi duenak, hortxe eukiko dezute. Eta ondoren, prozesioa prestatzeko pausoak atera behar ditugunez, pasillotan eta, pasilloa bintzen libre usteko eskatzen da. Eta hartu dezagun azken bedeinkapena. Jauna, zure semearen heriotza ospatu dugu, eta beraren piztuera santuaren zai gaude. Bidale zaiguzu zure bedeinkapen ugaria, etor bekigu zure barkamena, emaiguzu zure poza, sendotu gure sinismena, eta eraman gaitzazu betiko salbamenera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Orain arte.